Euskal Herriko arrantzaleen bizitza eta ohitura jakiteko Bermeo da tokirik egokiena. Kantauriko itsaso guztian urrunetik da Bermeo isturi edo porturik zaharrena eta garrantzitsuena arrain gorabeheratan. Batzuk dinabe Bermeo aintzinako Fabio Brigadala Fabio Vespasiano Erromako enperadoreak irazia. Lehenago beren izena Erribero zala bere esaten da. Dana dala, Bermeo izan da aldi baten Bizkaiko uririk indartsuena eta zaharrena. Bertako Santa Eufemia dereitxonari zara etortzen ziran, beleuniko Bizkaiko jauntxuak gure lege eta askatasunak gordeko zeitu ezuela zinegiten. Bermeotarrak euren gora berak erabakiteko arrantzaleen talde edo anaidi bat daukie. Deitu zane batziak arrantzale bakotxak bete behar deituz aginduta dakon legez. Horregaitik gaur gauerdirako Bermeoko ontzi guztiak barrura etorriko dira bihar arrantzaleak andramari euren etxekoakaz igaroteko. Ontzi bat arrainakin sartzen danean, anaidiko aderra oiuka azten da, herri guztiari esanik salerosketa laster izango dela. Arrantzaleak dakarrien arraina saltzen danean, ontziak gutxitzen azten dira, eta sarritan eskurik eskura 10.000 kilo atun utzituko dira. Bezapean badua segun batzuk igaroten zendiko berotasunean. Bihar andramari, Bermeok beste antz bat hartuko dau goiz-goizetik.
Dana izango da alkarreri deitu biharra eta abestia tabernetan. Portuan dana da bakia eta gelitasuna. Ontziak alkarren ondotsuan, txorikumak aretsadarrean legez, errezkadan ageri dira alkarreri esku emonda. Esan leiteke, geuri esaten dagozala ludi honetan ez dagoala egizko zorionik, ez badago gizonen artean egizko laguntasun eta anaitasunik. Baina jaiak txirristada baten joan dira eta barriro gogoratu behar da itsasoko arazoekin. Horretarako euren tresna eta ontziak atontzen hasi dira, ze bihar ontziak barriro tresnatuko dira eta gaua itsasoan igaroko dabe. Haiena, gure andramariak amaitu ziran. Goiz-goizetik joan etorri handia dabil historian. Arrantzaleak euren soineko belegiak bezapian badatoz motezamar kaialdera. Banan edo mordoka, bakotxa beren ontzira doaz euren arloan lanean hasteko. Zeo zer garrantzia handikoa gertatzen da, ze dana da laster egin biharra eta erineketa. Ontziak bere, zaldiak lasterkaldia hasi aurretik egoten diren legez, artegatorik hasi dira zorgindantza baten zorabiotuta euren branka portuka gora begira. Laster ikusiko dugu, txirristada baten urtetan, sagua sator solotik legez, eta lehenengo kubinak apurtzen euren mustur zorrotzakin.
Agur Bermeoko arrantzaleak. Zuen joakerakin, herria motel eta bihotza itun gelditzen dira zeuen etorrelari begira. Arraintza on bat izan deizuela, zoazien lekura zoaziela. Danak joan dira eta goiko bideondotik isturi guztia ikusten da garbi eta argi. Eskerrak iluntzerako goitarrak hemen esaten dan legez, ondarra bitarrak etorriko direna euren 100 kilo eta gehiagoko zimarroiakin portuari bizitasun pizkaten moten. Bermeo itxi geure eskerrera eta itsasgaineko bide zabaletik helduko gara laster mundakara. Gernikako izadarraren eskerreko aldean mundaka herritxo poli bat da izaroko ugarteari begira. Gernikako batzarretan lehenengoko jarlekua berea zan. Bilboaldetik udatar asko etortzen da toki baketsua dalako. Portuan jolaserako ontziak bakarrik ikusten dira, ze izberan beren zarraiera ez da larrona izaten arrantzaleentzat. Bermeo eta mundakaren aurra zaur, izadarraren eskomako aldetik, ogoinoko aitza agertzen da beti geure aurrean, beren ikusgarrizko hormak artezangora eta uinak beren barrena mizkatzen. Ogoinoren itzalpean, semia amaren inguruan, jolazian ibiltzen dan legez, lagako ondartza azaskatzen da eskerreko aldetik beren aurrean izarok biraltzen dautzesan uinakin. Izarok ugartea Bermeoena da gaur. Ugarte honetara etorri ziren aita Frantziskotarrak 15. mendean. Eta 1700 eta 19. urtean forora joan ziran hemen aspertuta. Laidako ondartzatik mundakaldea eta txatxarramendi ikusten duguz geure aurrean. Izguran hemedik txatxarramendira uruntzi bat ibiltzen da lagunak eroan ekartzen. Izberan txatxarramendiko ugarte inguruak agorrean gelditzen dira. Ezin esan leiteke zerlan direzan politagoak. Izguran edo izberan. Itxasua berantza doanean, gurdizaiak hasten dira aria ateratzen geldoki edo burdin bidera ekartzeko.
Txatxarramenditik Pedernaleza geri da gaintxo baten itsasora begira. Bigarren jarlekua berea zan Gernikako batzarretan. Eleizen guruan etxe mordo bat eta alde guztietatik isiltasuna eta bakia. Toki egokia da Bilboaldetik nekatuta bake bila doazenen osasuna sendotzeko. Hurrengoko herria Bermiotik Gernikara bidea azpe busturi da eta beren izendatinon legez mendipean ageri da. Herri honetan sortua zan entzute handiko gizona Lope Fortun edo Jaunzuria deritxona. Busturik eukan hirugarren jarlekua Gernikan eta Muruetak laugarrena. Muruetari lehenago hemen egon zan torre etxe batetik jatorko beren izena. Orain joango gara Izadarraren eskomako aldera eta Gautegiz Arteaga 14. jarlekoa Gernikan aurkituko dugu lehenengo. San Miguel Ereñozarreko deritxon hartari ikusgarrizkoen barrenean egin zan herria Gautegiz eta Arteagako torre etxeen inguruan orain 1000 urte. Arteagatik berbertan kortezubia gerida beko zelaian, herri honetan aurkitzen dira basondoko hartzuloak. 15. tokia berea zan Gernikan. Foru geukan 5. jarlekoa Gernikako batzarretan. Gernikara heldu orduko foru da atzeneko herria Bermiotik etorri ezkero, eta beren izena lehenagoko torre etxe batetik jatorko ladinabe. 1719 urtean, lehen esan dugun legez, aita Frantziskotarrak etorri ziren ona Izarako uhartetik aldeginda. Lumo zarkaldetik eta Ajangi zorkaldetik gudaribien antzera dagoz euren erdian Gernika dala. Gernika orain 6 urte irazizan Lumoko lurraldean eta apurka-apurka berak Lumo iruntzi dau. 1366 urtean Tello jaunak iraziko dau Gernika. Egiten dut Gernika, Lumoko lurrean biztaile eta uria Gernikako portua deritxona. Atzeniko gudaketan Gernika guztia errezan eta uria dana ezebestu zan. Gernikako asteleenak entzute handikoak dira herrialde guztian, ze egun honetan batzen dira hemen inguru guztietako salerosleak eta Gernikak beste bizitasun bat izaten dau. Gernikako gaztediak
talde barri bat antolatu dau dantzak irakasteko. Zer gauza ederragorik gaztedia ikustia baino, euren gurasoen arloan jarraitzen euskaldunen nortasuna sendotzeko. Baina gazteek egizko euskaldunak izatea nahi badugu, gurasoak gardabe oinarria irakatsi. Amak beren semea da umiak atanarraziko da eta nordaki betiko lagunean ibiliko bada. Gurasoen eskuetan dago Euskal Herriaren etorkizuna. Eurek irakatsi beharko dautxie, aurrari ludi honetan bide ziorrean ibiltzen nahi badugu gurarima orain eta beti euskalduna izatea.